Kaixo eta ongi etorri beste egun berri batera. Gaur abuztuaren 17 osteguna, bi elkarrizketa berri izanen ditugu. Batetik Aritz Otazu, Mintzo argitaletxeko zuzendaria, eta 1876ko agiri baten inguruan hitz egitera etorriko da. Eta bestetik Peio Oria, Ahemet Nafarroako ordezkaria, eta Nafarroan bizi izan ditugun bero boladen inguruan eta hurrengo astean biziko ditugun bero bolada hauen inguruan hitz eginen dugu, baina beti bezala goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1908an lehen aldiz marrazki bizidunetako film bat eman zuten. Urte batzuk geroago, 1930an, monarkiaren aurkako talde ezberdinek Donostiako ituna sinatu zuten, Bigarren Errepublika ezartzeko xedean. Egun berean, baina 1987an, Espandauko espetxean Rudolf Hess hil zen, azken buruzagi nazietako bat, eta 20 urte baino gehiago preso egon zen bakarra. Eta bukatzeko 2002an, Elba ibaiak gainezka egin zuen Dresden eta 1855ko martxoaren 31ko uholde historikoen mailara iritsi zen. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Asteazkenean, udako zinema, Ainbo Amazoniako gerlaria. Sanduzelaiko Gortari doktorearen plazan, gaueko 10etan, Ainbo Amazoniako gerlaria filma eskainiko dute, Soan udako zinema programan. Ostiralean, Gillotina handia. Ez da ohikoa gaur egungo neskato batek Don Kixote mantxakoa edukitzea bide erakusle eta inspirazio iturri. Oso berezia izan behar luke. Baina horixe da, hain zuzen ere, kolometari gertatzen zaiona. Don Kixote sindromeak jota dago. Arratsaldeko 8etan Atarrabiako udaletxeko plazan. Igandean batetik Argako erreginaren ikuskizuna. Bertizen arratsaldeko 6etan. Bertizko jauregiaren patioan. Bestetik, Merina Gris kontzertua. Iluntzeko 9etan, Julian Mena plazan. Euria eginez gero, zubi erromanikoaren azpian. Ikusi ezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, emakume baino gizon gehiago eta aurpegi ezagun asko Nafarroako gobernu berrian. 13 zinegotzietatik, 7 errepikatu egin dute, naiz eta aierdik kartera aldatu. 2, Taberna eta López goi karguak ziren. Dominguez osasunera itzuliko da. Arasti gobernuaren ordezkaritzatik heldu da Ogasunera. Argazki nagusian Nafarroako gobernuaren karguak. Beste titularrean, Pedro Sánchezek berretsi du inbestidurarako hautagai izango dela. Kongresuko mailaren aukeraketak Junts zain, datorren legealdirako norabidea finkatuko du gaur. Beheko berrietan, haurreskolen abiapuntua iraunkortasuna da. Mendillorriko ikastetxeak egokitzapen aldiarekin hasiko du ikasturte berria. Alboan, flamenko onfaiaren indarra nabarituko da bihartik aurrera Nafarroan. Kirolean, Gonzalezek eta Arzozek urrea erakutsi dute munduko txapelketan anaitasunan sartu baitira. Ondoan, asteartean Zizurren harrapatutako 57 urteko txirrindularia hilda. Eta bukatzeko, jaiotza tasak behera egiten jarraitzen du eta 5% jaitsi da lehen seihilekoan. Diario de Navarran titular nagusian, Txibitek gobernu kontinuista eta oso profil politikoa duen legealdia estreinatuko du. PSNek aldaketak egin ditu bere 8 lankidetan. Azalaren erdian, Nafarroako gobernua osatzen dutenen argazkiak, izenak eta haien funtzioak. Eskuinean batetik, Zizurreko A15 errepideko bidegurutzean, emakume bat hilda, bizikletat harrapatuta. Ana Etxeberria Zarautz, 57 urtekoa, asteartean harrapatu zuten eta atzo hil zen ospitalean. Bestetik, biltzarra gaur eratuko da, nor izango den jakin gabe. Puigdemontek gaur bertan erabakiko du Armengolen aldegin edo Kuka Gamarra presidente izaten utziko duen. Bukatzeko futbolean, Osasunako bazkideek ordainduko dute konferentzko partidak ikusteko.
Garan, argazki nagusian, gauak gazte izaten jarraitzen du, baita hain gazte ez direnentzat ere. Kontxako su artifizialen erritualekin konplitu eta gero, argazkian astearte gauekoak, EASO plaza diskotekarik onena bihurtzen da, 20. mendeko klasiko guztiak buruz dakizkitenentzat. Eskuineko berrian, DMI hauteskundeetan, Mileirekin harremanetan jarri eta masa Ameriketako estatu batuetara joango da. Javier Milei ultraeskuindarraren gorakadak eta nazioarteko diru funtsaren presioak Argentinako urriko hauteskunde erabakigarriak markatuko dituzte. Beheko titularrean, Txibitek gobernuan dituen kontseilarien erdiak aldatzen ditu. Jose Luis Arasti ekonomian eta Feliz Taberna lehendakaritzan eta berdintasunean lehen presidente ordea izateaz gain, Nafarroako gobernuaren osaeran berrikuntza nagusiak dira. Ezkerreko bi albistetan batetik, Sagarduik 2023ko osasun plana zehazten jarraitzen du. Bestetik, Kongresuak mahaia aukeratzen du ziurgabetasun itsaso batean. Berria, argazki nagusiko titularrean, pistolarekin nahi dituzte. Udaltzaingoetan suzko armak orokortzeko dekretuaren zirriborroa prest du Jaurlaritzak. Polizia eredu komunitario baterako bidearekin talka egiten duela diote labek, EH Bilduk eta hainbat udaltzain buruk. Behan, Donostiako aste nagusian. Udako jai giroko gauen doinuak eta koloreak. Eskuineko albisteetan batetik, taberna izango da Nafarroako presidente ordea, eta Arasti ekonomia kontseilaria. Bestetik, euroguneko herriek 2,9 murriztu dituzte berotegi gasen isuriak urteko lehen hiruhilekoan. Bukatzeko ekonomian energia trantsizioak kobre kolorea du. Euskal Herria irratiko berri nagusian, Gurutzeko plazako parkinaren obrak bertan bera utzi ditu UPNek behin-behinean. Proiektua aurrera ateratzeko ez dago gehiengo politiko eta sozial nahikorik, onartu du Kristine Barrola alkateak. Gurutze plazako parkinaren proiektua behin-behinean utzi du bertan bera UPNeko gobernutaldeak, adostasun zabalagoak lortu arte. Beste berri batean, ibilgailu batek zizurren harrapatu zuen 57 urteko txirrindularia hil egin da. Emakumea zizurko bizilaguna eta polikontusioak jasan zituena, gauean hilda Nafarroako Unibertsitate ospitalean. Bukatzeko, KPIa 0,6 igo da uztailean Nafarroan. Prezioak duela urte bete baino 2,4 garestiago daude. Elikagaiak, edariak, aisia eta kultura dira oro har, KPI igoera handiena pairatu dutenak. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur osteguna temperatura igo egingo da eta uda giroa gailenduz joango da. Barnealdean 30 graduak erraz gaindituko dira eta beroa egingo du. Hegoaldean goizean hego-ekialdeko haizea ibiliko da eta Araba eta Nafarroa erdi eta hegoaldean maximoak 35 eta 36 gradutara helduko dira. Kostaldetik hurbil, eguerditik aurrera brisa ibiliko da, eta balio altuenak suabeagoak izango dira. Eguna behe-hodei dezenterekin hasi dugu, baina goizean desagertzera joko dute, eta arratsaldean giroa eguzkitsua izango da. Goi-hodei batzuekin, eta egunaren amaieran kostaldean behe-hodei batzuk ager daitezke. Ostiralean temperaturak goranzko bidean jarraituko du, eta beroa izango dugu hizpide. Goizean hegoaldeko haizea bizi ibiliko da, eta eguna temperatura oso epelarekin hasiko dugu. Kostaldean, brisari esker, maximoak 28 eta 30 graduren bueltan geldituko dira. Arratsaldean, ipar haizea barnealdera zabalduz joango da, baina kostako zaio iristea eta maximoak 34 eta maximoak 34 eta 38 gradu ingurukoak izango dira. Erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak nagusituko dira eta giro argia izango da.
Ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Aritz Otazu gurekin, arratsaldeon, Aritz. Arratsaldeon, zer moduz? Mintzoa argitaletxeko zuzendaria zara, ez? Bai. Eta aurkeztuko diguzu gaur 1876ko agiri bat, aipatzen zula Hego Euskal Herrian sortu behar zela unibertsitate bat, ez? Bai. Nola aurkitu zenuten agiri hau hasteko? Bueno, gu adibidez Mintzoan, orain gainera 40 urte egite ditugu, biblioteka eta etxeko biblioteka asko bizitatzen ditugu, ez? Jendea igual aita edo aitona amonak zeukaten biblioteka bat, eta orain semeak, igual seme-alabak saltzen dute, ez? Eta orduan, hau izan zen kasua, zen kolekzionista bat, guara joan ginen, erosi genizkion liburu batzu, liburu zahar batzu, Nafarroko historiaekin zer ikusia daukan liburu batzuk, eta dokumentu hau zegon, eta Iruñan zegon, dokumentu hau hemen zegon. Eta normalean Mintzoa argitaletxak zer egiten du? Mintzoa dauka 3 hildo, ez? Bat da zabaltzea Nafarro osoko historia, eta orduan bat da, liburu esango genuke arruntak, 15 euroko liburuak, Nafarroko historia beti, gero liburu zaharrak, gu liburu zaharrak mundu osotik bilatzen dugu, eta liburu horiek ekartzen ditugu, eta gero bai saltzen dugu bezero pribatuei esango genuke, edo liburutegiei, artxiboei, eta 3. hildoa da faksimil edizioa. Faksimila, jendea jakiteko zer den faksimil bat da, esango genuke original batetik egitea kopia batzuk berdinak. Prozesu berdina erabiliz, faksimilak horiek liburu hartzen duzu, egiten duzu prozesu hori, eta ateratzen da dokumentu berri bat eta notario bat esaten du egin duzuna eta zegona berdina dela. Orduan dira 3 hildo horiek. Faksimiliak, liburu zaharrak aurkitzea eta liburu, esan duan bezala, arruntak argitaratzea. Eta orduan agiri hau pertsona bati erosi zenieten edo? Bai, pertsona bati erosi genion eta elkarrizketan esaten ari gara. Ni esango genuke Nafarroko historiako zale edo bizioso ba naizela, eta orduan adibidez dokumentu hau nire liburutegian geletuko da, ez? Egonda jendea ditu duena, erosteko, 5 pertsona egon dira, esango dut, baina niretzat izango da eta nire etxean geldituko da. Orduan egiten duguna gehienetan da saltzea, baina askotan nire etxean gelditzen dira dokumentu hau. Eta zer kontatzen du agiri famatu honek? Bueno, agiria da oso edo arras importantea. Ari gara hitz egiten ondela 150 urte, egin bartzela Euskal Nafartar esango genuke unibertsitate bat, ez? Hori ikusten zuten oso normal, eta hau ez zuten egin erakunde batetatik. Hori da importantena, zen dokumentu ofizial bat. Hau Nafarroako diputaziotik egin zen. Ez diputazion foral, baizik eta diputazion provincial. Oraindik ez genekan gure foruak. Ez kendu zizkiguten, 1851ean, eta oraindik ez ginen diputazion foral. Hemendik ateratzen da dokumentu hau, Nikasio Zabalza zen Nafarroako diputazioko lehendakari ordea, berak egiten du zabaltzen du hau, liberal eta karlistak zeuden demora horietan, jendea pixka kokatzeko, eta orduan ateratzen dute agiria, baina agiria da oso, ez bakarrik importantea, baizik eta baita ere oso kompleto. Azkenean ikusten dugu nola aurrekontu badago, nola esaten dute Bizkaia, Gipuzkoa, Araba eta Nafarroa unibertsitate bat egin behar dutela, gazteok pixka zurgatu behar dutela hemengo kultura, hemen egon behar direla, mugatik kanpo ez direla joan behar. Ez da unibertsitate normal bat esango genuke, baizik eta hitz egiten ari gara, unibertsitate heziketa proiektu nazional batean sartuta. Eta orduan hori da arras importantea eta gainera ofiziala. Eta aipatzen dituzte ere soldatak ez, aurrekontuak eta gauza gehiago ez? Hori da gauza, ez da bakarrik ideia bat, baizik eta soldata daude, rektorea zenbat irabazi behar duen, 3.000 eskudo esaten du, bedel batek ze irabazi behar duen, ze asignatura egon behar diren, medikuntza, filosofia, detaile bat da esaten duenean teologia ez dela egon behar, baizik eta ez gaizki ikusten dutelako, baizik eta seminarioak daude horretarako, beraiek karrerak aipatzituzte, soldatak aurrekontua, 45.000 eskudo, da aurrekontua unibertsitate bat egiteko. Honetan ez da esaten, baino Iruñeko udala takoneran esan zuen emango zuela hori terreno bat han egiteko unibertsitatea, azkenan bertan bera gelditu zen, baina dokumentua oso kompletoa da, gainera Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabaren erantzunak daude argianean, esan ez, beraien batzar orokorrekin hitz egin behar dutela, aber ze gertatzen den proiektu honekin edo aurrera eramateko, ez? Eta zergatik ez zen azkenean proiektu honekin zen abian jarri? Bueno, hor baita ere Espainia zegon, eta orduan han ez zuten ikusten horrelako proiektu edo heziketa nazional proiektu bat egiteko ez zuten ikusten oso ondo, ez? Atzera ez zuten bota, baina aurrera ez da ere.
Orduan azkenan hor bertan bera gelditu zen, hemendik egon zen ahalegina egiteko, baino han azkenean kontrolatzen zuten gaurko Euskal Herria, eta orduan ez zuten oso ondo ikusten, hemen egitea horrelako unibertsitate bat, ez? Bertan bera bota zuten, ez, baino ez zuten bere baimena izan, aurrera botatzeko, ez? Zenbat orrialde ditu agiri honek? Hogei orrialde, artxiboaren batean dago agiri hau, baino ez dago lehenengo partearekin. Lehenengo partea da horrelako romantizismo bat, nola zergatik egon behar diren laurak bat hitz egiten dute, edo Santa Alianza, baita ere, izan duten iragana, konpartitu behar dute, heziketa konpartitu behar dute, eta askotan agiri hau ikusten dugu parte hau gabe, ez? Artxibo batzuetan. Nafarroako Unibertsitatean dago, adibidez, agiri hau, ez? Eta ikusi daiteke, interneten ikusi daiteke, osea, jendea nahi badu ikusi dezake agiri osoa, ez? Zenbat kopia daude agiri honena? Hori ez dakigu. Ez dakigu, eta orain bakizu argitaletxeak daukagula ISBN bat, edo deposito legal bat, kontrolatzeko ze tirada egin dugun, baino hain dela 150 urte ez dakigu, eta aurkitu dezakegu igual. Dokumentu bat jatzen duela, 200 egin dira, baina inoiz ez dugu jakingo gero kopia gehiago egin ziren edo reimpresio gehiago egin ziren, orduan ez dakigu. Ara, gauza garbia da oso gutxi daudela biblioteka publikoetan, 4-5, Euskal Herri osoan. Eta zer suposatu zuen honen aurkikuntzak zuentzako? Guretzat, lehenengo, esango genuke elite kultural bat, euskal elite kultural bat dago, ezagutzen dutela horrelako dokumentuak, baina herria ez. Orduan gure xedea beti da, lehenengo, noski, argitaletxe bat gara, eta bizi bat gara, eta saltzea ditugu gauzak, eta eroste ditugu gauzak, baina baita ere zabaltzea. Orduan guretzat suposatu zuen jendeari heleraztea nola gauza horiek Nafarroa eta Euskadi gaur, edo Nafarroa osoaren, edo Euskal Herria osoaren proiektu bat zegola. Eta orain esatu duten que vienen los vascos eta horrelako gauzak, orain dela 150 urte ikusten duten normal bezala. Dokumentua jartzen dute, iragan berdina daukaten herri batzuk, egitea heziketa berdina, eta izatea kultura berdina, eta euskeran, eta orduan guretzat hori suposatzen du jendeari heleraztea ez bakarrik agiri hau. Baizik eta normaltasun osoz, herri batzuk berdinak direla, kultura berdina dutela, eta heziketa berdina izan dezaketela. Orduan, horrelako gauza jendeari heleraztea, niretzat da oso positiboa normalizatzeko eta bataila tontoetan esartzeko, ez? Azkenean kultura berdinak gaude. Eta zuretzako maila pertsonalean zer suposatu du? Ni bezala, ni naiz pixkat honetan, flojo ez, baino ni negar egin nun. Zeta horrelako gauza, lehenengo nik esaten dut, horrelako argitaletxeetan egotea, edo pixkat pasioa daukazu, edo mugitzen bazala dirugatik argitaletxe batean ez daude, mintzuan ez daude. Osea, igual, planetan igual bai. Baina honetan, xedea ez da dirua. Xedea da zabaltzea eta azkenean zu bizitzea alba duzu zure pasioaz, ez? Orduan niretzat askotan esatute, bidaiatzen duzu asko, kilometro asko joaten zara, ez duzu aurkitzen ezer. Eske niretzat hau ez da lan bat, egitan. Osea, niretzat mintzoa ez da lan bat. Niretzat da nire pasioa, orduan niretzat da horrelako dokumentuak aurkitzea, ateratzea eta gero komunikabideak zuek zabaltzea, niretzat da izugarria, osea, izugarria. Zeta hemen ez dago xede komertziala. Nirea da dokumentua eta nire etxean geldituko da. Zein da gaur egungo egoera argitaletxena? Nola, barkatu? Zein da gaur egungo egoera argitaletxena? Bueno, egoera ez da ona. Egoera ez da ona. Batez ere, editargin da gure elkartea, argitaletxen elkartea, askotan hitz egiten dugu, liburu elektronikoa komplikatua dela. Osea, azkenean, gure liburuak ez ditugute merkatuak kentzen, baino ez da gehitzen. Orduan, ez dira gure liburuak kopia piratak egiten eta horrelako gauzak, argitaletxe guztienak. Baina ikusten dugu nola jendea igual irakurtzen du geroz eta gehiago, baina Nafar editorei igual gutxigo erosten dio. Zergatik, daukazu Amazon. Eta Amazon, gure liburuak adibidez daude, baina adibidez gure komunikatuetan gu Amazonekin ez dugu lan egin nahi. Baina Amazon azkenan lortzen du distribuidora ezberdinekin hitz egin eta gure liburuak lortzea. Jendeareni mezu bat bialiko nioke. Egin behar duzuna da liburua edo gure webguneetan edo liburudendetan erosi eta ez Amazonen. Zeta Amazonen lortzen duzuna ez da bakarrik igande batean liburu bat izatea. Baizik eta zenolako etika daukaten langileekin horrelako liburua zure etxea iristeko. Liburudenda batean, bakizu, liburu bat eskatzezu eta igual iristen da 3 gunetan. Amazonen hurrengo gunean. Eta orduan hor jarraitzen dugu mobida horrekin. Ez daukagun irakurri behar dugu liburu bat igandean.
Orduan nik eskatuko nuke jendeari, erostea, hor, zeta azkenean lortzen dugu hemengoak lan egitea eta hemengoak izatea beta jarraitzeko eta postuak eta lanbideak kulturan lortzeko, hori da hoberena. Baina ikusten dugu nola geroz eta gehiago plataforma horiek hartzen dute pastela, eta adibidez zu izaten baduzu 50 euro gastatzeko, eroste dituzu horrelako liburu, esango nuke super albistetuak, ikusten ditula irratian, Planeta adibidez da, Planeta, Antena 3 dira dena. Eta orduan ez da kritika egitea baizik eta jendeari esatea hor dagola, baino behar dugula argitaletxeak gure liburuak erostea, eta ez bakarrik Nafarroako historiakoak, baizik eta gure argitaletxeak daukate denetarik, zientzia, historia, filosofia denetarik. Orduan, erostea liburu dendetan, edo gure webunetan, edo ferietan. Zer aldaketa egongo litzateke unibertsitate hori sortu izan bazen momentu horretan? Normalizazioa. Orain, 150 urte geroago, zu ikusten duzu Nafarroako gobernua bultzatzen Euskal Unibertsitate bat, ni ez. Momentuagatik edo dena delako. Baina niretzat hori da normalena. Askotan gu gaude Tuteratik Zaragozara 100 kilometro daude, eta Iruñatik Donostira beste 100. Baina gertatzen dena hemen euskara hitz egiten dela, han baita ere, eta Zaragozan ez. Orduan, adibidez, hizkuntz berdina daukagu, ohitura berdina daukagu, heziketa berdina daukagu, ze demontrez o ze beldurra dago euskara hitz egiteko edo euskara zabaltzeko. Zein da beldurra? Nik uste dut hori dela ideia importante bat, eta azkenean denen artean lortu behar dugu gure ohiturak zabaltzea eta batzea, baina normaltasun osoz. Zer eginen duzu orain agiri honekin? Etxean geldituko da. Etxean gelditu, baina zerbait gehiago miatuko duzu edo investigatuko duzu. Ni horretan azkenean lortzen duzun agiri bat, sare sozialetan atera zen, eta orduan komunikabideak hasi zineten deitzen, baina niretzat gero gauzak horrelak ez dira gelditzen. Gero azkenean miatzen duzu, ikusten duzu, basan didazuna ze tirada egin zen, zenbat agiri dauden, zergatik xenek ziren Nikasio Zabalza, protagonistak, zeintzu ziren, karlistak, liberalak zeuden, momentu horretan gerrak zeuden, karlistak zeuden, eta karlistak eta liberalak agiri honetan batzen dira. Orduan, zergatik, zein zen pertsonai bakarra, zergatik egin zen horrelako dokumentua, horrelako gauzak, zegon horrelako partido erakunde bat Unión Basko Navarra ditzen zela, eta beraien ideia bat hau izan zen. Baina Unión Basko Navarren barnean dago, ez zen partio politiko bat, zen horrelako proiektu bat, ez? Baina ideia hori ikusten zuten, orduan hori miatzea esken iretza plazerra da, hori argi eta garbi da. Beste agiririk edo beste libururik aurkitu duzu horrela aipagarriak direnak? Guretzat importanteena izan zen, lehenengo, batzu daude, baina 1553an, Lucio Marineo Sikulo, honek zen historia Fernando el Katoliko eta hauen kontatzaile bat, historiografo bat, eta orduan lortu genuen hor aurkitzea euskerazko hitzak eta zenbakiak, 1553an. Orduan, oraindik dago jendea, basatzen duela euskera Sabino Aranak inventatu zuela, edo asmatu zuela. Baina euskera hitz egiten zen orain dela urte asko, eta gainera hizkuntz prestigioso bat zen. Hizkuntz prestigioso bat zen. Eta kronika horretan da kronika Espainiako kronika bat, zergatik agertzen dira euskarazko hitzak. Lauk hitz egiten dutelako? Ez. Hori ikusten dute hizkuntza badela, eta hizkuntza hori aipatzen ditu zenbaki eta guztia. Orduan, guretzat ja 16. mendetik atzera aurkitzen dituzunean euskarazko hitzak, normaltasun osoz, prestigio handia ematen diote gure hizkuntzari, guretzat hori aurkikuntza importanteak dira. Igual, balio ekonomikoa izango da txikiagoa, baina guretzat hori da aurkitu dugun gauzarik importantenetariko bat. Eta zer helburu ditu edo zer demostratu nahi du Mintzo argitaletxeak? Demostratu nahi duena Nafarroako historia eta Nafarroako erreinua 1000 urteko erreinu bat izugarrizko historia daukagula. Ezagutzen duzunean gure historia, lortzen duzu maitemintzea gure historiaz, eta Nafarroaz maitemintzea. Irakurtzen ez duena, gure historia jakiten ez duena, bi tweet edo bi txio irakurtzen dituena eta artikulu bat eta horrekin ja Nafarroako idoia bat egiten duena eta gainera diskutitzen dizu horrelako gauzak, hori niretzat ignorantzia eta ridikulo egitea da. Gu lortu behar duguna da, Mintzoa jarraikutu honetan eta beste erakunde fundazio asko daude, telebistak, da gure historia zabaltzea. Hori da gure xedea.
Punto, gure historia zabaltzea. Eta gero zu jakitea zein den gure historia. Lehengoan esaten nuen elkarrizketa batean, 1000 urteko reinu bat, zenbat mediku ezagutzen dituzu? Zenbat arkitekto nafartar ezagutzen dituzu? Ez zeuden. Osea, zeuden. Nafarroak ez zeukan medikurik, ez zeukan arkitektorik, 1000 urte. Ez zeukan ezer, bakarrik erregeak. Orduan, eske ez da iritsi historia hori. Historia hori suntsitu egin dute. Hori da egia. Baina ez da politikan sartzean ez, kulturalki. Esaidazu zenbat mediku egon ziren. Ez ziren egon. Jendea hiltzen zen hortik. Osea, ez da iritsi ezer. Bakarrik konkista eta konkista. Ez da iritsi zergatik, ez da iritsi eta suntsitu egin dute gure historia. Listo. Orduan, jendea batzuk intentzio txarrez eta beste batzuk ignorantzia daukatelako ez dute ezagutzen gure historia zen den. Eta ezin dezakeguna da, berdin zait Herriberan edo beste tokietan, euskeraz hitz egitea eta jendea begiratzea izango balitz, ez daki Finlandiako tipo bat hitz egiten duena. Horrelako gauzak lortu behar dugu jendea ikuste hori normaltasun osoz, gure historia, gure hizkuntza. Eta hori da gure xedea, zabaltzea, baino politika zero, baizik eta kultura. Eta zure historiaz maitemintzea. Murtxantetik, ziordiara, baino toki guztietatik. Eta nondik datorkizu liburuen eta Nafarroako historiaren interes hau? Betidanik edo... Gurasoak, historia polita da esatea, 8 urte nituenean, tal. Nere gurasoak beti nik etxean, 40 urte dara mazkigu, ni argitaletxean 15, baina etxean ni beti ikusi ditut autoreak, euskal mundua, liburuak, nere gurasoak daukate liburutegi nahiko handi bat, azkenan normala ikusten dituzu liburuak hartzen dituzu, ikusten duzu aita ama irakurtzen, osea, esan nahi dizut, hori ja, zurgatzen duzu gauza hori, eta azkenean, igual, hartzen duzu, guztua ferietara joaten zara, eta horrelako gauzak, idazle asko ikusi ditut etxean, gustoko, hasten duzu, pixkat irakurtzen, eta ikusten, eta azkenean sartzen zara movida horretan, sartzen zara eta ikusten duzu gustoko duzula, ez? Horrelako nire etxean zeuden sobremesak, Nafarroako historiaz hitz egiten, eta, lehenengo urteetan, esaten dizu, niretzat zela izugarrizko txapa. Eta orduan joaten nintzen futbolara jolastera, eta betiz daude movida berdinekin. Baina eskenan urteak hasten zara betetzen, eta ikusten duzu, eske daukagu izugarrizko historia, eta hemen dago zer kontatzeko. Eta horrela izaten da, ez? Osea, ez dizut esango romantiko izateki txikitatik ez. Baina ja hasten zara 20-25 urtekin eta esate duzu hemen dago zer egiteko kultura munduan. Eta horra nintzen pixkat ja, orain dela 20 urte ja mugitzen fuerte. Baina beti horrelako generoak irakurtzen dituzu edo nahi duzunean txipez aldatu beste gauza batzuk irakurtzen dituzu? Ikusi, txipa aldatzen nahi dudanean joaten naiz bakarrik, 3 dela egun hortik, Frantziatik batez ere, ez? Joaten naiz oporretan, baina eske da oso zaila novelak eta horrelako gauzak irakurtzen ditut, baina nire 190 da Nafarroko historia. Da horrelaz, eta ez da bakarrik liburuak irakurtzera, baizik eta gero informeak daude, biblioteka ezberdinetan Pariseko bibliotekan, edo PON, daude dokumentu ezberdinak irakurtzen dituzu, eta orduan zaude hor oso sartuta. Gainera, ni editoria naiz, esan nahi du, nire liburuak edo nire autoren liburuak nik korregitzen ditut. Orduan azkenean, daukazun denbora, ulertzen dira, eta orduan irakurtzen duzu horrelako novelak eta gutxiz, eta bestea da zure lanbidea, baina deskonektatzeko ni ez dut behar deskonektatzea. Niretzat konektatua egoteko, eske bestela nago nahi dut gure gauzak ikusi, eta azkenan edo zein gauza ikusten duzu, eta pum, hartzen duzu kotxea eta joaten zara. Askotan esaten dute hori, zure lana gustoko izaten baduzu, deskonektatu egin behar duzu, deskonektatu zu. Niretzat, ni deskonektatzen dut modu askoz, edo herriko festetan joan, eta baina nire jodia da lanbidea. Orduan, konektatua egotea beti niretzat ez da inongo problema. Beraz, turismo egiten duzunean bilatzen dituzu liburutegiak edo? Horrelako gaixo bat naiz. Osea, joaten zara, ez dakit, batez ere Frantzia esaten duz, eta herri txikietan beti dago liburu denda bat. Da, izugarria. Hori, Estatu Espainiarran ez da gertatzen, baina Frantzian bai. Eta orduan, bai, hori izaten den bezala de formación profesional, joaten zara, lagunekin eta tal, eta beti, abera aukitzen dudan, eta beti naiz, astuna, ja ari da betiko gauzekin, baina bai, beti bilatzen dut, ez naiz sartzen oporretan biblioteka batean. Baina liburu dendaren bat beti bai bilatzen dut, eta gustoko dut sartzea. Horrelako liburuak ikustea, usaintzea, punto, sin más. Osea, ez erostea, sartzea ikustea, eta hitz egitea dendariakin, eta listo, hori bai.
Beraz, argi geratu zaigu liburu, edo agiri hau zuk geratuko duzula, baina norbaitek izanen du liburutegi batean edo orrialderen bat, edo zerbaiten bat. Seguro. Seguro gertatzen dena hemen askotan da gure kultura gehiena etxetan dago, gure kultura gehiena liburutan etxetan dago, ez biblioteka edo liburu dendatan. Gertatzen dena da askotan hori ez dakigula. Zu adibidez izan dezakezu zure herrian, izugarrizko biblioteka bat, ez dakizu monena edo eta ez duzu ikusi. Ez dakizu hor zer dagon, hor dago betidanik. Hori gertatzen da asko Euskal Herrian. Ni bizitatzen ditut urtero, 25 biblioteka, eta ikusten duzu, jendea esaten dela, tasatzailea naiz, orduan, zenba balio du hau? Ez dakigu zer dagon. Eta ez dakik, norena zen, hemen egon da beti, eta ez dakigu. Eta hemen egon dira baita ere, izugarrizko tragedia, jendea liburuak botatzen dituela. Nik hori aurkitu dut baita ere herrietan. Esan diatela, ez daki nor, dauka liburutegi bat. Joaten zara, hori bota genuz, eta bakarrik hautsa ez dago nor. Ez gure historia hor dago. Ez gure historia liburuetan dago. Lehen idazten zen. Eta 1950etik atzera manuskritoak, oraindik inprenta ez egon. Orduan, manuskrito asko. Azkenan jendea askok ez dakite zer daukaten etxean. Orduan ni beti esaten dut, liburuan izan ez gero, mintzoari deitu edo espezialista bati deitu jakiteko zer daukatzun. Ez bakarrik dirugatik, eta igual daude hor datu asko, ni datu bat ematen du beti. Euskera hitz egiten zen. Irulegiko eskua ikusten dueno Zorioneku jartzen zuela. Jartzen basun, izango litzateke, ikusten zuena irakurriko zuela, edo zer, alfabetatuak geunden. Orduan, hortik ja idazten genuen. Zenbat dokumentu euskeraz egongo dira. Edo bakarrik hori Zorioneku dokumentua dago, eta gero jaz daude gehiago. Nun egongo dira? Noizbait aurkituko dira. Baina ez dagoela, ez zen idazten euskera, bai, idazten zen. Gauza da, etxetan eta horrelako tokietan egongo direla, edo lurperaturik ez dakigu non. Irakurtzeko itura galtzen ari dela esango zenuke? Edo berreskuratzen ari dela? Nik uste dut, ferietan hori ikusten da, gazteak esaten dutenan ez dute irakurtzen, gazteak irakurtzen dute. Gertatzen dena da, igual ez dutela irakurtzen, lehen irakurtzen zen einean. Baina irakurtzen dutela, bai, zergatik, orain teknologia ezberdinak daude. Ni txarla bat eman nuen ikastola batean, izena ez dut emango, baina tipo batek edo, 14 urte izango, esan zidan, gauza bat, esan nuen, hau esan duena, egia da, esan zidan, ni nago sartuta Instagramen, 2 ordu edo 3 ordu, eta ez naiz kontzentratzen gero irakurtzeko. Hartzen du liburu bat, eta mantxotasun hori ez dut irakurre, eta lehen irakurtzen nuen, 13 edo 14 urte zeukan, nago TikToken, Instagramen, tal, eta orduan, azten naiz pasatzen albisteak, eta txorradak, beste batzuk ez dira txorradak, baina ikusten, eta hori, gero hartzen du liburua, eta ez naiz kontzentratzen horri bat irakurtzeko. Orduan, karo, orain dauden teknologiak, gauza dena orain egitea tal, eta liburua da beste liga bat. Liburua paratu barzara, egon barzara lasai, eta hasi barzara irakurtzen. Bestea ez, bestea da pipa, eta hori lehen ez geneukan. Geneukan edo futbola, edo soka, edo irakurri, edo ez dakizer. Beraz, irakurtzeko modua agian, ez da aldatu? Hori da, nik uste dut hori aldatu dela. Esatea, gazteak ez dute irakurtzen, ni ferietan joaten eta gazteak erosten dizkigute liburuak. Baina ez da saltzen hainbeste, eta ez daukate igual hainbeste denbora, zeta daude beste teknologia batzuk. Ona, txarra, batitza da bere bizitza eta bere movida, baina nik ez dut uste irakurtzen dela gutxi. Ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, agiri honen inguruan. Bakarrik zuei eskertzea horrelako gauzak zabaltzeagatik, eta nahi duzutenako mintzoa gongo da hor prest, eta espero dugu, daramazkigu 40 urte, beste 40. Beste 40. Egotea, bai. Mi eskeraritz, plazer plazer bat. Bale. Iruñeko azken albisteak entzun ditzagun. Batetik, Iruñeko udalak ateak ireki dizkie Nafarroan uda harrera familietan igarotzen duten haur saharagrei. Ibarrola alkateak eta udaltzabak harrera egin diete adingabeen familien eta Sahararen lagunak Nafarroako elkartearen ordezkari batzuei. Sahararen lagunak Nafarroako elkarteak 1987 geroztik familia harrerak eta bestelako ekintzak antolatzen ditu,
Udako hilabetetan 6 eta 12 urte bitarteko haurrak foru komunitatera ekartzeko. Bestetik txistu eta gaita musika Gazteluko plazara itzuliko da ostegun honetan, zuzeneko musika duten dantza tradizionalak astearte eta ostegunetan egiten dira, 7 bederatzietara abuztuan. Guztira 11 jaurdunaldi izango dira, ekainean eta uztailaren hasieran izan ziren San Ferminak baino lehen, 6 jardunalekin batera. 17 jaurdunaldi hauetan aire zabalean dantzatzeko aukera eskaintzen da, eta hiriguneko gune honetan polkak, sortzikoak, jotak, porrusaldak edo kalejirak. Amaitzeko Iruñeko udalak bertan bera utzi ditu Zangoza kaleko aparkalekuaren obrak Gurutzeko plaza berriz urbanizatzea bermatuko duen akordio bat bilatzeko. Alkateak aurrera egiteko eta hiria hobetzeko lan egiteko deia egin die udaltaldeei. Kristina Ibarrola Iruñeko alkatea hedabideen aurrean agertu da gaur goizean lanak geldituko direla iragartzeko. Proiektuaren berri izan zenetik 2022aren amaieran, gaur egunera arte eta batez ere uztailaren erdialdean obrak hasi zirenetik, hainbat mobilizazio izan dira aparkalekuaren aurka eta Gurutzeko plazaren berraurbanizazioaren aurka, errekurtso judizialak eta manifestazioak. Alkateak askatasunez manifestatzen direnekiko errespetua adierazi du, baina obraren inguruan zein sare sozialetan gertatzen ari diren hitzezko erasoak eta azpiegitura edo altzariak gaitzezina izan ditu. Gaurko bigarren elkarrizketan Peio hori daukagu gurekin, arratsaldeon, Peio, eta ongi etorri. Kaixo, arratsaldeon. AEMET Nafarroako ordezkaria da, eta aurrekoan aldaketa klimatikoaren inguruan hitz egin genuen, zehazki lehorten inguruan, urreskasien inguruan, eta gaurkoan Nafarroako temperatura altuei eta muturreko temperatura aldakete honen inguruan hitz eginen dugu. Pasaren astean, testu inguruan jartzeko alerta laranja piztu zenuten, zer esan nahi du honek? Bueno, abisu laranja pizten baldin bada, horrek esan nahi du, esperoko temperaturak iaia 40 gradutara iritsiko direla. Abisu laranja bakarrik eman genuen Erriberan eta Nafarroako barnealdean pasaden astean, baina, bero olatu berriaren gertaera honetan, berriro ere aktibatuko dugu temperatura altuengatik abisuak. Ze baldintza bete behar dira alerta laranja pizteko bakarrik temperatura altuera hori? Bai, momentuz gure kasuan temperatura maksimoak kasu honetan abisu laranjaren kasuan hogeita 19 graduetara iristen baldin badira Erriberan edo Kantaurian edo Nafarroako erdialdean, hori da kondizioa edo baldintza. Pirinioan, balio hauek pixko bat baxuagoak dira, abisu laranjaren kasuan hogeita 16 gradutan. Zer suposatzen du alerta laranjan egotea? Zer egin behar dugu edo ze prebentzio neurriak hartu behar ditugu? Bueno, printzipioz, ur gehiago edan, itzalpean egon, posible baldin bada, eguerditik aurrera eta arratsaldeko erdialdeko ordu arte, kalean egotea saiheste, eta horrelako gauzak, eta gero dago basozute arriskua, normalean, bero olatu bat baldin badago, basozute arriskua muturrekoa da, eta normalean
nekazaritza aktibitatea erregulatzen da eta hainbat aktibitate mugatzen dira. Zenbat aldiz piztu duzue uda honetan alerta laranja? Uda honetan bakarrik pasaden astean eta duela 3 aste, hauek izan dira, bueno, 2 aldiak bakarrik pasaden udan alderatuta, gutxi da, bueno, egia da, naiz eta penintxula mailan bero olatu pare bat eman, bueno, guri ez digute ia eragin, eta bakarrik Nafarroako herriberan eta barnealdean. Bakarrik, bueno, egun bakarretan izan da eta bueno, iazko udaren jarraitutasunarik ez da ikusi uda honetan. Ze ondorio izan ditu alerta laranja honek herriberan eta barnealde horretan? Bueno, a ber, ondorioak normalean, bueno, osasun arloan ikusten dira, batez ere, bueno, bero handia errepikatzen da egun batetik hurrengora edo 3 edo 5 egunetan segidan, bueno, eta batez ere, temperatura minimoak, gaueko temperaturak altuak baldin badira, bueno, lo egiten dugu okerrago eta bueno, badaude kalteak pertsonen batzuentzat. Gero, bueno, esan dugun bezala, bueno, baso sute arrisku handia baldin badago, mugaketak ezartzen dira Nafarroako gobernutik. Eta, bueno, gero daude, bueno, ekosistemen kalteak ere bai, edo nekazaritzarako kalteak. Normalean, bueno, alako gertarek ekartzen dute ur eskasia eta bueno, landarediaren transpirazioak askoz handiagoa da eta bueno, printzipioz, nekazaritzak sufritzen du bueno, muturreko bero hau oso modu argian. Zein izan da neguko udako egun beroena? Bueno, momentuz pasaden asteko asteazkenean, iaia, bueno, 40 gradutara iristen garenean, iaia Nafarroa osoan, bai herriberan, bai hemen Iruña herrian, Lizarraldean, Zangotza aldean ere bai, eta Kantauri aldean egun horretan, bueno, temperaturak oso altuak ziren ere bai, baina segurazki datorren asteko lehenengo egunetan, astelehenean, asteartean eta asteazkenean, bueno, geratuko dira uda honetako egun okerrenak bezala temperaturari dagokionez. Momentu honetan alerta horian gaude, ez? Momentu honetan alerta horian gaude, bueno, bai gaur ostegunean, bai Pirinioan, bai Nafarroako erdialdean eta herriberan ere bai. Bihar ostiralean pasatuko gara herriberaren kasuan abisu laranjara, eta bueno, printzipioz, Nafarroako beste tokitan abisu horian geratuko gara. Bueno, asteburuko egunetan, larunbatean eta igandean, bueno, antzeko joera segituko dugu,
eta badirudi, bueno, astelenean, asteartean eta asteazkenean okerrena etorriko zaigula, temperaturak 40 gradutan mugituko dira gutxienez Nafarroako Mediterraneoko partean, eta bueno, Euskadiko kostaldean eta Kantaurian segurazki ez da hainbeste berorik etorriko. Gero, hori, temperatura minimoak oso altuak, 20 gradutik gora datozen egun gehienetan. Gertatu da egunen batean 40 gradu egitea eta hurrengo egunean jarraian 10 gradu gutxiago egitea. Nola ulertzen edo interpretatzen duzue hau? Bueno, hori, zentzu batean, normala da, gure kliman, normalago udaberrian edo udazkenean, udan ez da, bueno, normalean ez da hainbeste gertatzen, baina bueno, posiblea da, eta bueno, haizearen norabideari eta abiadurari dagokionez, bueno, lotura handia dago haizearekin, eta, bueno, bakarrik haizearen norabidea aldatzen baldin bada egun batetik bestera, bueno, temperaturek halako salto handiek egiten dituzte. Hori, esan dudan bezala, bueno, puntu jakin batera normala da eskualde honetan. Eta normala da duela 2 aste ia udazkena zirudiela txamarrekin, euritakoekin eta aurreko astean 40 gradutara iristea? Bai, normalentzat jotzen dugu. Bueno, egia da duela 2 asteko gertaera hotza, bueno, ez zen muturrekoa, baina hori, udaberriko edo udazkeneko temperaturak eman ziren Nafarroan, gutxi bakarrik 2 egunetan edo 3 egunetan, eta igual, bueno, bero olatuen banaketa azken urtetan ikusi dugun bezala, hori, bueno, arraroagoa da, hainbeste bero olatuak gertatzea. Iazko udan, adibidez, 3 bero olatu, muturreko 3 bero olatu izan genituen, hemen Nafarroan. Aurten ematen du datozen egunetan, baina, bueno, penintsulako beste tokitan, bueno, kriston bero olatuak eman dira aurtengo udan, eta hori, bueno, arraroagoa da, baina klima aldaketak bultzatutako joera da beste aldean. Askok diote uda hotza izaten ari dela, zein da orain arteko balorazioa udari begira? Bakarrik jendearen pertzepzioa da, aurten uda beroa batez besteko balioan eta Nafarroa osoan kontuan hartuta beroa geratuko zaigu. Pasaden udatik oso urrun geratuko da, baina hala ere nik uste dut, bueno, uda honetan geratuko garela 5 edo 6 udarik beroenen artean, gutxienez, bueno, azken hamarkaden barruan gutxienez. Aipatu dudan moduan, oso urrun pasaden udatik temperaturen portaeran, baina hala ere, batez besteko balioan hartuta, uda beroa. Batez ere, bueno, hemen Iruña herrian eta Erriberan, Kantaurialdean, Baztanen edo Bortzirietan, Bidasoan, uda oso normala izaten ari da, hezea
eta puntualki hotza ere bai, baina, bueno, Nafarroan, ez dakit, aldakortasun edo variabilitate hori klimari dagokionez badugu eta bueno, aztarna bat da, bai. Beraz, ez da espero zena bete, askok zioten pasaden urtean aurteko uda okerragoa izango zela, ez? Bai, Nafarroan ez da kasu hori, baina, bueno, Mediterraneoko kostaldetan igual aurtengo uda okerrago geratuko da. Posible da, ez dakit, Irletan edo Katalunian edo Valentzian, temperatura oso temperatura altuak sufritzen ari dira, eta bueno, Kantaurian eta Nafarroan, bueno, esan dugun moduan, bueno, iazko bero latu gertaerarik ez da eman. Zorte ona izan dugu momentuz, eta ikusiko dugu, bueno, datorren astea, bueno, oso potentea datorkigu zentzu honetan. Hala ere, udako gauak hotzagoak izan dira, ez? Minimoak Bai. baxuagoak izan dira, ez? Bueno, minimoak, ekainan eta uztailaren lehenengo 15 aldian, minimoak oso altuak ziren. Modu kontinuan, bueno, eta pentsatzen dugu, zentzu honetan, itsasoaren temperatura hain altua denez, bueno, eragin argia dakar zentzu honetan, eta, bueno, temperatura minimoak ez da hainbeste jaisten. Azken 3 edo 4 astetan, bueno, normalizatu egin dira temperatura minimoak, baina oso baxuak ez dira izaten aurten. Nola espero dugu uda amaitzea? Okerrena orain dator? Bai, okerrena dator, datozen egunetan, datorren astean, eta, bueno, datozen asteari datozen urtei edo udari begira, bueno, eredu klimatikoek esaten diguten arabera, bueno, gero eta uda okerragoak etorriko zaizkigu, eta bueno, klima aldaketaren joera hor dago, oso argia gainera, eta bueno, etorkizunaren baldintzak horrelako dira, osea, egonen dira pasaden udan eman ziren kondizioak errepikatuko dira behin baino gehiagotan datozen urtetan. Eta nola espero dugu udazkenaren hasiera edo iraila eta urriko hilabete horiek, beroak izanen dira? Bai, bueno, datorren 3 hilabeterako, bueno, eta berriro ere, eredu klimatikoak begiratuta, bueno, temperatura normalak baino altuagoak esperokoak dira, gutxienez, bueno, irailan eta udazkenaren hasieran, bueno, kontsultatutako eredu guztiek, bueno, ildo beretik doaz, eta, bueno, prezipitazioen kasuan, bueno, momentuz ez dago argia, zer gertatuko den, baina, bueno, temperaturaren portaera, bueno, aztarna edo seinale guztiek, bueno, bide berean doaz, bai.
Ze gomendio egingo zenieke jendeari egoera edo temperatura honen aurrean? Ze gomendio, ze zentsutan, ze gomendio, bueno, babesteko temperatura altuengandik babesteko oso importantea da, batez ere, bueno, jende zaharrak eta txikiak ere bai, bueno, esan dugun moduan, eguerdiko orduak saihestu, ez dakit, bueno, dutxa hartzea importantea da, gorputzaren temperatura jaisteko, baina, bueno, printzipioz, bueno, osasun sailatik, bueno, jaurtzen dira, halako gomendioak jendeari, eta bueno, pues, erne egon, eta bueno, gomendioak segitu. Zer uste duzu jendea oraindik ohartarazi behar duzula aldaketa klimatikoaren inguruan, jendeari ahaztu zaiola edo... Ez dut uste, azkenean, bueno, berriak, telebistan, jartzen baldin badituzu, eta, bueno, ikusten duzu zer gertatzen den mundu mailan, adibidez, bueno, baso zuten kasuan, bueno, oso joera argiak ikusten dira, orain, bueno, Kanarietan, ikusten alda, nola, bueno, halako baso zuteak errepikatzen ari direla leku askotan, ez bakarrik hemen, bueno, penintsula edo estatu mailan, baizik eta, bueno, ez dakit, Txinan, Kanadan, estatu batuetan, eta bueno, hori ikusita eta horrela gertatzen baldin bada, osea, globalki edo mundu mailan, bueno, klima aldaketaren manifestazioak, bueno, ateratzen dira, eta, bueno, nik uste dut, jendeak, bueno, orokorrean ikusten ari dela. Nafarro mailan uste duzu aurten baso zutez libratuko garela? Bueno, momentuz, bai, ez dugu, naiz eta, bueno, baso zute pare bat eman, eta adibidez, bueno, Oiokiko baso zutea arriskutsua izan arren, bueno, ez dugu baso zutea handirik izan, baina bueno, ikusiko dugu, bero olatu honen efektuak egun pare bat baino gehiago irautzen baldin badira, bueno, ikusiko dugu, ze ondorioak dakar, baina bueno, ondorio potentzial bat hori da, baso zuten arriskua esan dugun moduan, igotzea. Eta oso ur eskasia, ez du ia euririk egiten. Bai, hori da. Bueno, bakarrik maiatzaren erditik ekainaren erdi arte, hor egia da, bueno, prezipitazio potoloak eman zirela, baina hortik aurrera, ia, bueno, ekaitz egun pare bat izan ezik, hori da, ur eskasia, egoera ez da ona, beste penintsulako beste tokitan alderatuta, askoz hobea da, baina bueno, ja begiratzen ari gara, udazkenak zer dakarren, zentzu honetan, baina bueno, egoera
kezkagarria momentu honetan, ez da Nafarroa mailan, baina bueno, ikusiko dugu datozen hilabetetan. Beraz, azpimarratzearren amaitzeko bihartik aurrera alerta laranja Erriberan bakarrik, ez? Erriberan bakarrik, segurazki asteburuan ildo beretik eta, bueno, bukatuko gara abisuak aktibatzen, segurazki laranjak ere bai, eta laburbilduz, okerrena astelehenetik aurrera gutxienez asteazken arte, eta, bueno, eguneratuko ditugu iragarpenak datozen egunetan, baina erne egon behar da, erne egotea tokatzen zaigu bai. Beno, mi esker Peio, plazer bat izan da zu hemen izatea, eta espero dezagun jendea ohartaratzea eta ikustea temperatura hauek ez direla normalak, eta bueno, etxetan geratzea albada. Hori da. Mi esker, berriro ere. Zuei nahi duzuen arte. Agur. Agur. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar eduki berriarekin eta elkarrizketa berriekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.